argi naiz, 14 urte ditut, eta nire urtanta ikastolan izandako esperientzia oso esperientzia polita da. Zeren oroitzapena daukat arasartzerakoan oso pertsonal lotxatia nintzelarena da, eta handik ateratzerakoan guztiz kontrakoa zen. Osea, ni oso pertsona ziurra naiz gaur egun, eta jendearekiko ere konfidantza izaten erakutsi zidaten. Eta aparte, ikasteko modua ere oso ezberdina da, osea, ikasteko grina eta gogoak sartzen dizkizute gauzak jakitearen kuriositatea, eta hori toki guztietan ez da erakusten, honenbestez, edozein pentsatzen ari bada aurra ikastera joatea, hau oso toki polita da ikastera joateko, eta animatzen dut.